Gabon, ongi etorriak, oraingoan reklusion taldea dugu, Lasartetik etorria, ongi? Bai, zuzena. Kaixo, Gabon. Gabon. Opa. Bai, zeintzu zarete? Bueno, ni Uxue naiz, baju jolea. Ni Tximas, bateria jolea. Eta ni Joni ahotsa eta gitarra. Ahotsa gutxi ikusten da, ezta? Bai. Bueno, ahots berezia duzu, ezta? Eskasa. Gero zuzenean pentsatu dut moldatuko zarela. Bai, zeo zehengo deu. Bai. Hartuko dugu alako toniko bereziren bat, edo? Whisky asko gustatzen zail. Whisky asko, bai. Bai, ja, kentzen didate hor... nola esaten da? Askuria. Askuria, hoi da. Eta bueno, whisky horrekin baduzu zerbait prestatua, toniko berezia eta hotxarentzat edo whiskya? Whisky eta bi zigarro. Ongi da. Mantentzeko bai, ahotsa zazoia. Bai, gure entzulentzat, gomendatzen diozun zerbait ahotsa zaintzeko? Bueno, ez dut gomendurik ona eman, baino neri funtzionatzen zait. Ados. Ba, nahi duanak proba dezala, baino bere ardurapean. Hoi da. Bueno, reklusion taldea, Lasartetik ez da? Denak Lasartearrak, Lasarten kokatzen den taldea. Eta kaleratu zenuten olako disko bat, CD-an kaleratu zenuten lehendabizi, gero viniloan kaleratu zena, zer gertatu zer tarte horretan? Ba, lehenengo oin dela 2 urte, junginen udaran jira bat egitea, eta izan zenola apateko gauza, orduan atera genuen CD-a, eta bigarren jiren ja denbora gehiagokin, atera genuen viniloa, eta, partekatua. Infekzioa taldearekin. Bai. Eta ze talde da hori? Infekzioa. Uste dut badagoela Euskal Herrian bat hor tartua, naiz eta Bartzelonan kokatzen den talde hori? Bai, da talde bat, egiten genula ensaio batzuk eta grabatzen genuen abestiak eta horrela sortu zen. Eta igual 10 urte hor zeuden abesti horiek eta pentsatu genuen elkar banatu bat egitea infekzioko abesti zarrekin eta reklusio abesti berrikin. Bai, egin genuen, esaten zu berazu zara infekzioa taldeko. Da, win to win. Banekien, baina harin nintzen hori misterio moduan hori ateratzen. Eta, infekzio taldearekin ere atera zuten beste disko bat, honen aurretik? Bai, atera genuen beste elkarbanatu bat disposekin, eta gero atera genuen 7 beteko bat gu bakarrik. Hori ez dut begira. Eta raupunk, zaratatxua, bai, beti bezala. Distortzio pilo batekin, eta... Bai, azkenian gitarra eta distorsio berdina da, osea... Eta, reklusionekin itzutzen gara, kriston atzerapena izan zenuten diskoa kaleratzeko, ezta? Zeren, ziren olako plazo luzeak eta horregatik ateratzen CD hori, aurretik? Nik daukat memoria pixka bat txarra, eta bai, izan zen, ez dakit zen bat memoria izan zen. 8 hilabete izan ziguten? Edo gehiagida, ez dakit. Enez gogatzen ondo, baina bai izan zen... Iritsi zen lehenago, ez du, esan ziguten 8 hilabete. Maten zuten denbora asko, eta orduan, ateratzeko pasutikan edo apurutikan ateratzeko, genuen zedearena, eta bai. Zede hori zuen kontzeptu batean hartu nuen, eta gero Tulusiko jende bati eman nion, eta gustatu zitzaien, maitatu zuten zuen CD-a. Eta, orain viniloarekin. Eta, zuek pandemia garaian sortu zineten, ez da? Hori da. Bai, hasi ginen etxean, jotzen, Joni eta ni. Tximasen bateri elektronikoakin. Hoi da. Egon zela, ezakizen bat urte gure etxean, bateria elektronika, esan, erabiliko dugu. Eta hasi ginen, hasieran, volumenakin jotzen, etor ziren bizelagunak kejatzera. Gero, aurikularren bidez, eta hola xe, arratsaldera, jotzen. Zen, reklusion izen hori itxialitik dator. Hoi da. Horrela da. Itxita egotetik. Eta nik uste dut ikusi nuela zuen lehen edo bigarren kontzertua. Moganbon izan zela
Mogambo aretoan hor 20 pertsona ulki batzuetan iserita zelanek. Oso arraro izan zen. Oso arraroa eta absurdua. Gogoratzen dut jendea zela alkin lotuta bezala salto egiten alkin gainean, eta... Baina ez den momentuak oiek, Nola eskarra pixka adatu da, bai. Ba, izan zen, hortik etxetik ateratzeko lehen uneak edo izan zenen? Bai. Behar zala, ez da, Mogamon ezan bazkide egin sartzeko, segunda, ez dakit, ezan librea sartzea, ez dakit oso nola batzik joan gauza. Egia, bai, txartela batzuk daude. Bai, txartela egin behar zen eta bertako bazkide. Osea, deno gara Mogamboko bazkide orduan. Bai. Mogambo beti. Orduan Mogambo ez dira gurasoak, Mogambo gu gara. Oida. Gu eta fres. Batez ere fres. Eta, bueno, kontzertu hori lehena izan zen? Behar bada? Beste bai, eske lehenengoa eta bigarren izan zian Mogambon, ez da? Bai. Niko goratzen dut hori egon zela ere... Zen josu gehiago. Carne de Bakunin. Baliteke? Bai. Pedo gio hartzuen, baino abuelo zen etorri, edo alako zerbait. Hori izan zen bigarren kontzertua jogenuna. Izan zala pixka da rebote, ez da? Bai. Hau ez zutelako jo behar, sartu ginen gu, azkeneko momentuan. Bai, hor geuden eta esan ziguten. Nahi eusute jo? Bai. Pues venga. Bai, egia da, alako zerbait izan zen. Ba, zegoen etorri behar zen talde bat ez dugu horatzen zen, etorri etzena. Hoi da. Eta zuek jo zenuten eta Carne de Bakuninen lehen kontzertu ere izan zen. Eta Regimen de Terror usteet. Regimen de Terror egia da. Egia da, bai, hor beste zure talde bat. Ez, ni horrez dago. Bai. Arrasateko... Bai, jotzen zuten Lokuriako Beñat. Bai. Etxabe, de Hell Division taula. Eta Mikel. Egia, bai. Orain bai. Gauzak bere lekuan sartzen. Duela gutxi, entzun dut grabatu duzuela kantu berriren bat? Bai, 3 kanta berri onginan grabatzen Elizondon. Bai. Joni dago ikasten zera nola dago, sonido eta gauza horiek. Eta lagun batzukin, eskolako lagun batzukin onginan grabatzen eta 3 kanta grabatu genituen. Eta, bai, horrein dela ez dakizien bat izan zen. Ja, ratiko bat. Urte bat, uste dut, Aste santuan egin zuen urte bat. Bueno, pixkat, atzerapenarekin nabil orduan. Bai, beti bezala. Daukagu grabatu, baina ez dugu ez ere eginarekin. Daukagu... Bai, hor daude eta... Hemen berriak beti berandu iristen dira eta. Bai, berriak bidazoa guretzatu behar dut eta. Bai, zen entzun dut nik agur kantua. Bildumaren batean sartu duzu, Agurra izan zen... Kolombiano mutil horrekin, Kolombiako... Bai, YouTubeen da Cruz eta Round the World. Ez da berez bilduma fisiko bat? Baizik eta... Bai, ez dakit fisiko egingo duten, baina momentuz hor dago interneten. Eta bat duzu planik zerbait berria grabatzeko? Pixkanak akanta berrek egiten, baina kostatzen zaigu pixka bat, bai. Bai, dauzka horrein lau berrirekin, ba, bueno, beste baten bat faltako zaigu. Eta... Bai, zer, egingo deu. Eta nahiko jotzen duzue? Nahiko kontzertu eman dituzue, orain arte? Bueno, bai, desente. Ba, porratxas, azkenian, da... Bai, batzutan asko, beste batzutan gutxi, baina justo tokatu zaigu urtarrietik ona, hilabetero kontzertu bat, Bai. Bai, gehien bat Euskal Herrian zehar, baina irtetzen zarete ere estatura edo, batzutan? Bai, orain dela bi udara, junginen, nesko batzen, oaitxe bertan, penintxulatik. Bai, eta europear bira bat egin zenuten ere? Baita. Eta nondik ibile zeniten? Nola izan zen? Nordaki? Burdeosen hasi ginen. Burdeos, gero... Larrui, hori da. Bretaña, Bretañan. Bai. Gero handik ajun ginen Belgikara. 3 egun egin genuen Belgikan. Eta gero ja Alemania horrez dakit. Alemanian beste 3 edo... Gehiago, igual. Gero jun ginen Republika Txekara jun ginen gero, Ostrabara.
Zala, beste puntara. Praga, Ostrava. Praga, Ostrava, hori da, agia, Praga. Bai, Ostrava da ekialdeko hiri industrial bat, justu ekialdean dagoena. Bai, hori da. Eta zer moduz, han ez da izan joiz egon, eta? Ondo egon ginen. Ostra! Ez ginuen ikusi ezer. Iritsi ginen tabernara, deskarratu genuen guztia, eta... Jo, pixka bat... Plakatra, eta... Joniren whiskia, zigarrokin. Bai. Eta hor zegoen... Antolatzen zuen kontzertuna, oso jatorra zen, baino... Ez egun momentua hortikan juteko. Nahi genuen beste leku batera bizita bat egitera, baino esan posible, hortikan jutea. Momentu batean igual, esaten zigun, igual jungo gea baino bat hartzea, eta nahi genuen hortikan martxa egin, baino beti zeon beste zerbait, beste planen bat ez bazan zerbait. Bazkaltzea hementxe ondoan dago, eta ordu terdi egon ginen igual iristeko, bai. Baina ondo, oso jatorrak. Oso jatorra. Bai. Ia Ostraban gelitu zineten. Bai. Jo, justo atera ginen, eta tximas mobilak intzegon. Gitatzen, nintzen, zera telefonan zeukan bakarran ikusten, eta ateratzeko GPS-a jartzen, eta derrepente zetikan polizia. This is not possible to play with the mobile. Gidatzen dezu mitarten ez dintzala ibili telefonarekin. Eta, kriston multa jarri bat, eta esan zidan, ez dakitzen bat izan zidan, 10 euro. 10 euro. Eskerrak, hartu diru eta guazen hemendik, bazpare. Bai, Ostrava ezan zulo beltzu bat. Orduan zoriontsu gara zuek hemen egoteaz. Bai, gu baita. Eta, pentsatu duzu Ostravako talde lokal bezala aritzea, edo... Ingenun buelta, eben gaude eta... Baina oso gustora egon ginen, oso gustora. Eta oso ondo zain dugu gaituzte, jungean toki guztitan, eta egia esan. Bueltatzeko modu. Jarik ez daukagu. Badakite Hanovereko Kopernikusen egon zinetela. Nahiko izteko arriskuan dagoen leku bat. Gara hauetan, baina ni askotan egon zen leku bat. Zer moduzko esperientzia izan zenuten adibidez? Bitxia, bai, ziur? Bai, ondo gozan. Oso gustora, zegoen ginen, zan kontzertua espazioaren telatuan edo, zeukala hor patio antzeko bat. Bai, goiko aldea. Eta, brutala. Bai, hori, bestakit. Askotan baita nola, dien kontzertu gaztean zehar dela, jendea dago bitxika bat. Lasaiago. Bai, hori da. Astean zehar tokatzen zaizuena. Bai, osteguna ustu zela, bai. Baina oso ondo. Lasaia zeuden, baina gero etorri zidan, jendia etorri zan, diskak erostea eta kamiseta pila. Bai. Igual... Ez dakit, gehien saldu genuen lekuan, ikuste. Ara, Bai. Ongi. Eta, baduzue materialik salgai edo? Bai, badakago kamisetak. Eta diskak atzo bukatu zidan. Egingo duzue berrargitarapen bat? Ez dakit. Nola, bendikan dauden batzuk hortikan zeinen artean atera genuen diska? CIC Fundazioa. Hori frez da, bai. Gero Raza Odiada Records, Barcelonatik. Dai Kontratak, Barcelonakoak. Eta gero gu egin genuen sello txiki bat, Laguna Records, deitzen dena. Eta gure diskak ja atzo azkenekuak saldu genuen, ez dakigu... Baina baduzue Bandcamp eta holakorik? Bai. Bedaz taldea entzun nahi duenak, edo taldearekin kontaktatu Bandcampen bidez, edo baduzue Reclusion Bandcamp, bilatu eta... Reclusion Punk. Bandcamp, eta baduzue beste sare sozialik edo? Instagram, no? Instagram, omen da. Bai, bada. Nola deitzen da? Reclusion o Reclusion Punk. Bueno, Reclusion edo Reclusion Punk... Hori, hortikan egongo da. Bilatzen baduzue, jakingo duzue zentzu diren... Hori da. Reclusion taldeanenak besterik gabe, orain kontzertura joango gara, eta zer eskeniko diguzue kontzertu hontan? Ekarra ditugu 7 abesti. Bi nahiko berria grabatu genitula esan deguna, aurreko aste santuan. Keriaztu eta agurra. Eta beste dira, zarrago.
Eta, bueno, etorkizuneko planik, baduzue? Ez dakago ez. Justo ostiralean hola idatzi ziguten Mornoiz festivalean jotzeko, baina momentuz... Ezagutzen dut festival hori. Bai. Joan ginen, Kaos Kooperatibekin, azkeniko taldea ginen, hor Mornoiz festean jotzeko, eta bapatean kriston ekaitza hasi zen. Argi guztiak moztu ziren, ia ginen olako txosna batean ia egan irtetzen dena. Eta bagenuen gomita urrengo urterako ez ginen joan, eta ezakitatorren urtean joango garen Mornoizera. Zen gelitu ginen Forza Macabra, Italiako talde bat, eta gu jo gabe, bai? Ba, pena. Baina, bestela oso ongi, Yes. Gure peta eroarekin, eta... Bueno, ba, mi esker, onat, etortzeagatik. Eskerrik asko. Eta reklusión, hemen zuzenean. Aupa. Aupa, Arte. Hor. No queremos libertad.
Esker mila, Lasartetik datorren reklusion taldeari eskainitako emanaldi energiko honengatik eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta. Batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizire genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, gaztegera gaztetaz gaude konforme.